Bueno, atxaldeon danoi, osoko bilkura hasteagoaz, ingo deuna da lehendabiziko bi puntuak ohi bezala akta eta dekretuen berri eman, eta aurrez aipatu dizuedan bezala, 12. puntua, haurreskolako langileek aurkeztutako idatzia, hirugarren puntuan kokatuko duzuen aldetik arazorik etzeola aipatu diazue, idazkariak ere ez du problemek ikusi gai horren aldatzeko, beraz, aurrena diktaminatu gabe ez da diktaminatu behar, da hitza hartuko dute bakarrik, beraz, ez dugu aurrez bozkatu behar. Hoi esan da, lehendabiziko puntuan, urriaren 30-ko akta onartzean, zerbait aipatzeko. Bigarren puntuan, urriaren 27-tik, azaroaren 19-ra bitarte, sinatutako alkate dekretuen berri ematea, zerbait komentatzeko? Ez. Orain bai ordun, 12. puntua, 3. puntura ekarriko deu, haurreskolako langileek aurkeztutako idatzia, eta horretarako haiei emango diete hitza, igual gerturatu maira, hasta grabatuta geratuko da. Ez da, eta aurkiren bat badaun libre. Hori da, ez gaude ohituta, ez nago ohituta olako zehara, hitzartzeta. Usten dut, bialdu genizuen eskutitza denok irakurrita izango dezuela, orduan berriro irakurtzia ez dugu ikusten oain zentzuri dakanik. Horren ondoren gaina idatzi horren ondoren badakigu egun batzutara bildu udala partzuergoarekin, eta atzo bertan izan genuen bilera bai Xabikin, udal ordezkari bezala, eta bai ikastolako ordezkari batzuekin, ez? Bilera horren berri emateko. Bertan gure galdera batzui erantzunak edo zertzela batzuk eman zirean, baina gauza asko, oandikan zehazteke gaude. Orduan, badakigu bidea luzea izango dela, eta bakoitza bere aldetikan jorratu imerko dugula hori, ez? Alde aldetikan udala, bestetik ikastola, eta bestetik guk, langileok. Zehaztapen horiek etorri ala, guk momentuan uneko erantzunak hartuko ditugu eta erabakiak hartuko ditugu, ez? Gaurko helburua batiz bat, zan langilegoa gehan hauek, guri, arpegia jartzia, ez? Zue jakin ezazuen zein gehan, ez? Piskat. Joan ez izendatzen zein gehan, ezin izan dugu danak etorri, baina, dana izenak esango ditut, ez? Maider Ollokiegi, 25 ikasturte, haurreskolan irakasle. Itziar García Deulate, ez piztu jartzen. 21 ikasturte haurreskolan, idazkari bezala. Silvia Urigoitiak, beste 21 urte haurreskolan hezitzaile bezala. Josune Tapiak, 20 urte haurreskolan hezitzaile bezala. Liz Gurrutxaga ni neu, 19 urte ikasturte haurreskolan hezitzaile bezala. Nerea Lasa, 17 urte ikasturte haurreskolan hezitzaile bezala. Goiatzagirre Sarobe, 9 ikasturte haurreskolan hezitzaile bezala. Oiane Garmendia, haurreskolan 7 bat urte, ez dakidu zehazki, falta da. Amaia Roda 6 ikasturte haurreskolan hezitzaile bezala, eta Maialen Legarrea beste 6 urte haurreskolan hezitzaile bezala. Horrekin batea baita ere jakin nahi genuken, jaso ditugu eskutitz hortan aipatzen genituen gauza batzuk, ez? Harreman zuzena nahi genula, erabakiak hartzen zidanean gurekin lehenbailengu jakitia gauzak, eta gero bestetik baita ere guk izan dugu harremana hemen aldeatik Xabikin da zeakin ere bai, ez? Alkatesakin ere bai. Baina besteok ez zaituztegu ezagutzen, ez da, baina bai jakin izan dugu, noa guan inguruan da, eta idealako gauza batzuk. Orduan jakin nahi genuke bakoitzaren iritzia inguru honen, auzi honen inguruan zein dan. Piskat zuen iritzia jaso nahiko genuke. Ez behaiera zuzenia, baizik eta orokorren bakoitzana edo. Besterik gabe eskerrak eman, hitzamateagatik.
Hitza, hartuko zu, Petri. Bueno, ni justu nire interbentzioa testua zentratuta dago edo mozioa zentratuta dago. Bueno, lehenengo eskerrik asko udala aldetzako ni arazoak biharre egiteko ni arazoak du eta bueno, eskerrik asko denoi. A ber, Usurbilgo haurreskola zerbitzuari dagokionez gure ustez modu egokian ekin behar zaio integrazioa ordenatua, itundua eta errespetuzkoa izan behar du, beti udalekin, udalerri bakoitzak garatu dituen hezkuntza proiektuekin eta eskola horietako langileen lan egoerekin. Garrantzitsua da gogoratzea udal proiektu horietako askok nortasun propio dutela, askotariko errealitateei erantzun dietela eta funtsezko zeregina betetzen duela beren komunitateetan. Horregatik, esparru honetan egiten den edozein aurrerapen proiektu bakoitzaren izaera espezifikoarekiko lasaitasunez, elkarrizketaz eta sentikortasunez egitea defendatzen dugu. Hori esan da, argi daukagu halaber langileekiko interlokutorea edo kontaktua udala dela. Guk dakigunez integrazio protokoloaren zirriborroak aurkeztu dira eta planifikatu eginda haurtzaindegia partzuergoan nola integratu. Gure ustez, informazio hori, zuk esan zu bezala, no? Informazio hori udaletik helarazi zaie zuei langilei. Badakigu zuzeneko elkarrizketa dagoela zuen eta udalaren artean eta horregatik uste dugu informazio hori edo dokumentu honen berri emango zituztela. Izpide dugun mozioari dagokionez aldeko botoa emango dugu, 2 puntu hori, izan ere, komunikazioa zuzena, gardena eta iraunkorra izan behar da, haurreskolako langileekin, mozioaren lehengo puntuan dioen bezala. Petri, argitu nahi da gauza bat, nire honek ere ez nekielako oso ondo mozio bazen edo idatzi bazen, eta horre egonda, pixka bat egonda, gaizki ulerturen bat, horretik argitu nahi dut, justu gainera goizean ere idazkariarekin aditu naiz, uste nuen mozio izaera gitxara aurkezten zutela, goizean ikusietenean ni goizean hasi naiz gai ordena eta plenoa prestatzen, berri emate bezala zegoen gai ordenean, eta, pixkat argitu nahi izan dugu ere, jakin da ez zitzaia gaur etortzekoa zirela, pixkat ze izaera eman nahi zenioten ere, testuak igual ez dalako garbi geratzen testua irakurrita, idatzi soil bat den edo mozio bat den nolabait esateko, eta azkenean beraien helburua zen plenora etorri hitzartzea eta gaia ekartzea, ez hainbeste mozioa eta bozkatzea, eta beraz, argitu nahi nun, hori ez dela mozio bat, ez dela bozkatuko, baizik eta helburua zela, aukera daukatelako plenora etortzea eta hitzartzea, eta, kasu honetan gure iritzia, alderdi politiko udalbatza osatzen dugun alderdi politiko ezberdinen iritziak eskatu dituzte, eta orduan, besterik gabe, hori argitu nahi nun, ez deula bozkatuko, ez dela bozkatuko. Barkatu, Petri, ez dakazu mikroa piztuta. Bai, hori, como viene planteado en el protocolo, el personal pone que debe ser previamente, puede ser integrado en la estructura, siempre con el que sea el ayuntamiento quien, en el mejor de los casos, o el modelo con el como se quiera integrar el personal en este caso, y en principio con el texto que se ha presentado nosotros no tenemos
ningún problema. O sea, creo que el proceso de integración en el consorcio tiene su recorrido, sus pasos. Creo que está igual en el inicio, pero bueno, entiendo que todas las partes van a poner de su parte para que se haga de la manera más correcta y de la mejor manera posible para todos los implicados e implicadas. Arratsalde on guztioi. Lehenik eta behin hasi nahiko nuke hitzartze hau eskerrak emoten zuei, haurreskolako langileei, da etorri zareten guztiei, eta zuen lan egoerak sortzen dituen problematikak gurekin elkar banatzeko. Petrik esan duen moduan, aurreratzen dizuet, EAJ PNV aurkeztutako adierazpenarekin guztiz ados dagoela eta alde gaudela. Ulertzen dugulako eskatzen diren bi gauzak elementalak eta oinarrizkoak direla, alde batetik komunikazio zuzena, gardena eta etengabea bermatu behar delako langileekin, eta bestetik udalak bere gain hartzea lanpostuen egonkortasuna eta lan baldintzen bermearen konpromisoa. Bai udarregi ikastolarekin eta bai partzuergoarekin, noski. Langileak eskubideak mahaiaren gainean jarriz. Baina azpimarratu nahi duguna da EAJ PNV-tik bi eztabaida ezberdin daudela kasu honetan. Bata dela politikoa eta bestea laborala. Politikoa esaten dugunean, udal ordezkariok erabaki behar dugulako ze aurreskola eredu nahi dugun eta ze etorkizun nahi dugun aurreskolarentzat. Gaur arte indarrean dagoen eredua, hau da, 3. baten bidez, ikastolaren bidez, ematea, edo eta etorkizunean partzuergoan integratzea aurreskola eta partzuergotik ematea zerbitzu hori. Erabaki hau, lehen esan dudan bezala, guztiz politikoa dela deritzogu, eta udalbatza modu soberanoan erabaki beharko du zer eredu erabakitzen duen. Korporazio hau osatzen dugun zinegotziok erabakiko dugu nola jokatu, eta EAJ PNV-tik argi daukagu eta aspalditik horrela adierazi dugu partzuergoan integratzearen aldekoak garela. Baina gure txikitasunetik eta errespetu osoz esan beharra dago gure indarrak ez duela balantza mugituko. Udalbatza honek mozio bat, aurreskolan integratzeko mozio bat onartu zuen, eta erabaki politiko hau modu oso errazean bota daiteke atzera edo onartu udalbatza honek osatzen dugun talde politiko guztien aldetik. Baina gure ustez, eta esan dudan bezala, kriterio egokia jarraituz, erabaki beharko genuke usurbil irla batez bilakatzea eta partzuergoan sartzea gehiengo herriak dauden bezala. Eta esan dugun bezala, hori, eta behin eta berriz errepikatzen dugun bezala hori, erabaki politiko bat eta hemen hartu beharko erabaki bat da. Eta lehen esan dudan bezala, beste alde batetik daukagu eztabaida laborala, zuei eragiten dizuena, eta gaur egun aurreskolan lan egiten duzuen langile guztioi eta zuen etorkizunari eragiten diena. Eta hasieratik azpimarratu dugun bezala eta gaur ere hemen esango dugun bezala, egungo langileen eskubideak eta baldintzak bermatuz egin beharko da partzuergoaren integrazioa. Gaur egun udalak ez dauka aurreskolako langileekin harreman zuzena, udarregi ikastolak ematen duelako zerbitzu hori, aurreskolaren zerbitzu hori. Honek beste herrietan ez bezala, beste problematika bat sortzen du, partzuergoak ezin dituelako subrogatu langileak udarregiko ikastolatik zuzenean, beraz, lehenik eta behin udalak hartu beharko lituzke eta gero partzuergoan subrogatu. Eta horregatik, ari gara hasieratik aldarrikatzen, aurrez udalak langileak subrogatu beharko dituela eta ondoren partzuergoak subrogatuko lituzkela langile horiek. Langileen eskubideak lehen lerroan egotea aldarrikatzen dugu, eta beti egin dugu horrela,
zuen lan baldintzak errespetatzea, bermatzea eta ahal bada hobetzea. Gainerako partzuergoko langileen baldintzetara homologatuz. Erabaki politikoa hartu beharko da eta gero egoera laborala konpondu beharko da. Hau ez da modu magikoan gertatuko, eta horretarako beharrezkoa da udal honek, pleno honek, partzuergoaren aldeko apustu egitea edo erabakitzea partzuergoan sartzea. Eta esan dezakeguna eta beti esan duguna, gure aldetik, EAJPNV-en aldetik, horretan lan egingo dugula eta gure babes osoa duzuela. Eskerrik asko. Bale, gure aldetikan, batetikan iruditu zait, udala interpelatua izan denean, gauza batzuk azaltzeko beharra ikuste genuen, batetik esan, jartzen du testuan udala partzuergoko bidea aukeratzen duela, eta egia da udalak egin behar duela aurreskola partzuergoan sartzeko prozesua, baina garbi azaldu nahi dugu, udal honek ez duela aukeraik eduki aukeren artean aukeratzeko. Kontutan hartuta udal honek dakan aurrekontua eta udal zerbitzu honek suposatzen duen gastua edo inbertsioa, hau da urtean 500.000 euro inguru izango zianak, Eusko Jaurlaritzaren diru laguntzai gabe, udal honi jasangaitza zaio zerbitzu hau mantentzea urtero. Orduan, beraz, bai guk eramango dugu prozesu hau, partzuergoan sartzeko prozesua, baina ez da gure aukera mena izan. Ez da gure autoen artean egon. Autoen artean egon zitekeen, baina ez digute utzi aukeratzen. Honekin batea, ere bai izan, azpimarratu behar da Eusko Jaurlaritzarena dela hezkuntza eskumena, eta beraz udal honek ez titula zerga jasotzen hezkuntza zerbitzuak antolatzeko. Bigarren azalpena komunikazioaren ingurukoa da. Azkenean komunikazio zuzena eskatu dezute, eta ulertu behar dugu egoera hau sortu eta denborak markatzen dituena hezkuntza saila beha dela. Zuek bezala, guk bai udale taldekoak edo udal taldeak galdera asko ditugu erantzunik gabe. Hala ere, esan behar dugu udala eta aurreskolaren arteko komunikazioa etengabekoa dela, 3 astetik behin artezkaritza bileretan elkartzen gea, hilabetean behin aurreskolako jarraipen batzordea ite deu, honekin batea ez zitzaileekin udalean eskaturiko zuzeneko bileretan elkartu gea. Orduan, bilerak, nik uste jarraikortasun batean eman ditugula. Azkenengo 3 bileretan, hezkuntzarekin egin ditugun 3 bileretan, ja bilera baino lehenago ikastolak eta hezitzaileok ere bai bazekizuen bilera egin doazela, eta handik oso gutxira seituan feedbacka jaso dizute. Orduan, gu konprometitzen gara, hemendik aurrera emango dira prozesu lanketa guztietan, etengabeko komunikazioa mahai gainean edukiko deula, eta lanketa ere bai, hau da, eraikinaren inguruko lanketa egin genunean, zuekin batean genuen, zuzenean moztu zigutenean diru laguntza Eusko Jaurlaritzatik ere bai segituan abisatu zitzaizuen, mahai gainean jarri zian, aukera desberdinak, landu zian, zenbaki guztiak mahai gainean jarri zian, orduan alde bakartasunek guk lanik inongo momentuan ez dugu egin. Eta, konprometitzea gea, hemendik aurrera ere bai, dauden bilera guztietan, abisatuak izango zaitela. Hirugarren puntu bezala argitzeko, eskatzen da, udalak bere egin ditzan, langileen lan baldintzak edo langileak beak, behien egonkortasuna bere egiteko eskatzen du. Puntu honetan ulertu behar dugu, erabaki guztiak ez daudela udalan esku. Alde batetikan, 0,2 partzuergoan sartuko dian hezitzaile kopurua, subrogatuko dian kopurua eta hauen lan baldintzak ez ditu udalak erabakiko. Erabakiko ditu partzuergoak, erabakiko ditu Eusko Jaurlaritzak, erabakiko ditu hezkuntza sailak. Orduan gu bai bileretan bagaude, aldan hezitzaile kopuru gehiena izan daitezen, aldan galdera guztiak eta presio guztiak eginez baldintza honenak izan daitezen, baina azkenengo erabakia guk ez dugu hartuko, ez dago gure esku. Honekin batea, oantxe bertan zuek udarregi ikastolako langileak zeaten enean, beste erabaki batzuk udarregin esku daude. Eta ez zaigu iruditzen guk hor eskua sartzen hasi beharko genukenik, udarregik hartzen dituen erabakietan, demagun kaleratzen batein behar balmau, zein izan behar duen kaleratua eta zein ez. Udarregik bere pentsatzeko modua daka, enpresa pribatua da nenean, beak erabaki behar dula iruditzen zaigu. Hau esan da, etengabe saiatuko gea, zuek lehen lerroko, hau da,
importantzia bereziko arloa izaten, eta gure bilera guztietan ala indeu. Goatze baldin bagea, azken lizitazioa martxan jarri genuenean, atea jo genuen partzuergoan, aber nola izan ziteken, aber subrogazio hori bazeon galdetuz, esan ziguten etzala egongo, eta zuzenean kanpoan utzi genuen aukera bai. Langileak lehenengo puntuko zea bat zeatelako kurtzak hori bai. Bueno, hau hiru azalpen hauek eman da, amaitzeko esan, prozesu honetan datozen pausuak, oraindik guztiz zehaztu gabe ez baditugu ere, atzo azaldu nizkizuen, bai. Hezkuntza sailak abenduan hasieran udal desberdinekin bakarkako bilerak hasiko diala esan zigun, honekin batea ziurrenik abenduko osoko bilkuran usurbil partzuergoan sartzeko eskaera bozkatu beharko dugu. Eta behin hau erabakita, partzuergoko zuzendaritzak, bere begiona eman beharko digu. Honekin batera, bai, eta hogenik antzalantza asko azkau gai hauen inguruan, Ibanek ondo esan duen bezala, zerbitzuaren zati bat municipalizatu beharko da, bai, langileak, udal langile bihurtu beharko ditugu, eta azkenik langile hauek partzuergoan sartu beharko ditugu. Baina, zentzu honetan, zuek zitzaileak eta guk udal taldeak ebai, 1000 galdera azkau eta ez dakigu oso ondo nola erantzun. Eta guk honi larritasuna ikuste denion, ja gai hau ez talako azkenengo momentuan etorrian gai bat, urte eta piko gaz gai honekin bueltaka, eta ez zaiguna da guzti serioa iruditzen, oraindik momentu honetan, holako galdera, hainbeste galdera, mai gainean eukitzea, ez esku horri bat eukitzea, ez zaigu iruditzen. Eta orduan guri ere bai importantea iruditzen zaigu gai hau mai gainean jartzea. Beraz laburbilduz, udalak bultzatu duen egoera bat ez da hau, oraindik galdera asko dakau erantzuteke, hezitzaileen inguruan, zerbitzuaren inguruan, eraikinaren inguruan, aldaketa prozesua nola emango dan. Eta, bai, konpromiso hartze dugu, erantzun hauek jasotzen goazen inean, hezkuntza komunitatearekin lantzen joango gala, hezitzaileekin, ikastolaekin, bai, udal talde barruan ere bai, beste taldekideekin ere bai, eta hoi komunikatzen joango zaizuela etengabe. Doakoa izan behar duela eta usurbil orain kasuan da Boluntzalde osoan ez dena doakoa eta guretzat haurreskola zerbitzuak publikoa, doakoa eta unibertsala izan behar duela eta horretarako partzuergoaren integraziotik pasa behar garela. Eta beste alde batetik partzuergoaren borondatea nik uste dut argi dagoela momentu oro laguntzea eta bidea zein izan behar duen erakustea, lehen Petrik esan duen bezala eta nik bebai esan duten moduan protokolo modelo bateo aurkeztu da eta bertan agertzen da zein izan behar den ibilbidea eta gero, esan duzu moduan, erabaki beharko da negoziatu beharko da, zintzuk izan behar diren baldintzak partzuergoan integratzeko. Dakiguna da partzuergoak baldintza orokor batzuk dituela, sareko kide guztiei modu berean aplikatzen zaizkienak, eta partzuergotik borondatea adierazi dutela, tokian tokiko egokitzapenak eta soluzioak landuko direla, negoziatzeko eta aurrera ateratzeko, baina desberdinkeriarik ere ez dituztela egingo herri batzuen eta besteen artean. Orain, lehen esan dudan bezala, orain guri dagokigu erabakitzea partzuergoan integratzen den ala ez, eta esan dudan bezala gero erabakiko da, gero negoziatuko da, gero ikusiko dira ze baldintzatan integratuko den partzuergoan haurreskola, beste dira bai. Dakizu zer dan, Iban, urte terdi da makigula honekin eta oraindik ez dakigu non egingo dan integrazioa. Eta guk ere bai integrazio partzuergoan integratu edo ez erabaki aurretik ere hainbat informazio izan beharko genituzke eta ez ditugu. Beraz, ez dakit zer datorren aurrena, baino bistan da, beti esan dugu, partzuergoaren kontra ez daukagu ezer, gure udal haurreskola eredua defenditu nahi izan dugu.
Usurbilek baduelako nortasun propioko aurrez usurbilek eta beste hainbat herri. Udal aurreskolak ere hezkuntza sisteman errealidade bat direlako. 0-3 zikloaren aldeko apustu bat egiten degulako. Pedagogikoki egokiena delako eta bar eta bar. Eta eredu hori ezabatu nahi izan da. Ezabatu nahi izan da. Eta udal honentzako Xabik esan duen bezala, kanpo finantziaziorik gabe edo diru laguntzari gabe nekez eutsi diezaiokegu oso ia ezinezko gure ereduari. Bestela eutsiko genioke. Naiz eta guk partzuergoaren kontra ez daukagun ezer eta hori oso garbi eta partzuergoa ere bada gure herriak izango duen kalidadezko aurreskola zerbitzu bat. Horregatikan egingo dugu partzuergoaren alde. Eta hori ere garbi ez detelako nahi bi eredu konfrontatzerik nahi. Guk guztetan eraiki dugu gure eredua. Eta eredu horren aldeko apustuen nahi genuen. Baina ez partzuergoaren kontra gaudelako. Partzuergoak ere kaliadezko zerbitzu bat eskaintzen duelako. Hori argitu nahi dut. Baina gure ereduaren alde eta defentsa egitea mugatu intzaigu. Eta mugatu intzaigu eta esan zitzaigun orain dela urte eta erdi, eta kontua da, oraindik gaudela jakin gabe integrazio hori nola izango da. Bai, jakin gabe. Beraz, aurrena erabaki behar dugu partzuergoan sartu ala bai, sartu ala ez, eta gero esango zaigu integrazio hori nola izango da. Porque gaur deguna, oraindik ez dakiguna, partzuergoak Usurbilen zenbat plaza eskainiko ditun. Eta damazkigu 6 hilabete galdezka. Proposamen bat egin dugu. Aigealako eraikinarentzako exekuzio proiektu bat egiten. Exekuzio proiektu bat egiteko jakin behar dugu zenbat plaza eskaini behar diren. Jakin behar dugu 2 gela izango diren, edo 3 gela izango diren, edo 8 gela izango diren. Gelen arabera egiten dalako proiektua. Bueno, egin dugu proiektua, jakin gabe, partzuergoak zenbat plaza eskainiko ditun, hori bat. Eta 2, zenbat plazen arabera zenbat langile subrogatuko diren. Badakiguna da, 0-3 ez dela izango. 0-2 izango dela, beraz gaur egun zerbitzuak dituen, baino hezitzaile gutxiago izango ditu. Hemen dano gaude langileen eskubideak lehen lerroan jartzearekin ados. Danok, eta nik borondate hori ez zalantzan jartzen. Ez zurea azpetrirena eta ez gurea. Kontua da, ze berme dauden horretarako. Eta gaur da eguna, ez dakiguna, agian egongo dia, baina ez dakizkigu. Hori esan adiet, ez dut esaten egongo ez dianak, baina ez dakizkigu. Gu dauzkagu galdera pila bat, eta oraindik ez daukagu erantzunik. Eta urte terdi beranduago iritsi da protokolo bat. Irakurri dezue protokoloa, nun esaten du ez duela ondorio juridikorik. Que es una declaración de intenciones. Beraz, guk nahi genuen integrazio hori berme juridiko guztiekin egin ahal izateko protokolo bat, lankidetza marko bat eskatze genuen. Protokolo bada, ez da lankidetza hitzarmen bat. Ez da lankidetza marko bat. Da una declaración de intenciones. Beraz, goazen gauza bakoitzari ere bere izenez deitzea. Protokoloa hori da. Eta gero dator hitzarmena integrazioari begira. 2 gauza diferente. Baina aurren askatu behar dugu partzuergoan sartu edo ez prozedura hori delako. Eta egingo dugu, noski egingo dugula, baina ere gauza garbi utzi nahi ditut, egingo dugu jakin gabe zenbat, nola eta zer. Hori da errealidadea. Eta hori da errealidadea gaur egun. Eta lehengo astean izan genuen bilera telematikoa, bidali zaigu protokolo bat, bidali zaigu PowerPoint bat, orain arte ahoz esan zaiguna, idatziz jasotzen duen zerbait. Baina informazio berririk ez. Ez, abendu hasieran herriz herri bilduko gala. Herri guztietako egoerak oso diferenteak direlako. Gure idazkari hasi daia lanean, nola kristo egiten dugun remunicipalizazioaren txostena. Baina udaletik egin behar da, ez dakigu. Hau ez dugu inoiz egin. Ez dakigu nola egin behar du, baina horretan jarriko ga. Ez daukagulako beste aukerarik eta jarringo ga. Baina, klaro, zein da egoera, kontratu bat hautsi behar da. Momentu honetan indarrean daukagun kontratu hautsi behar dugu. Kontratu horri lotuta daude langile hauek. Kontratu haustearekin batera, dator
udal langile bihurtu behar ditugu. Eta udal langile bihurtuta gero partzuergoko langile bihurtu behar ditugu 3 urrats prozesu honetan. Eta tartean aurre matrikulazio bat. Eta gaur da eguna, guk egingo dugu gure kabuz, landu gure kronograma, gure logikan arabera. Zatik uste genuelako protokolo horrek gauza horiek argitu dingo zeitula. Protokoloak gauza horiek ez ditu argitzen. Ez ditu argitzen. Eta beraz, gauza hauek argitu nahi ditugu, daukagulako beharra eta partzuergoak ere abendu hasieran esan zaigu deituko zaigula eta ea behingoz hasten garen gauz hauetaz hitz egiten. Eske ezinbestean. Beraz, egoera hori da. Beraz, borondatea guztia egingo dugu bai. Baino, gaur da eguna galdera asko airean daudela. Airean daude eta ez daude erantzunak. Eta hori errealidade bada, ezin daukatu errealidade hori, eta galdera asko daudelako airean, ulertzen dut langilek duten kezka, eta guk daukagun kezka. Zati galdera guzti hauei erantzun izan bazitzaien duela 8 hilabete seguraski erantzun bertzirenean, ez ginateke orain egoera honetan egongo, eta kezka honekin egongo, eta ansiedade honekin egongo. Ni personalki ansiedadez bizietelako egoera hau, eta kezka handiarekin. Porque badoa zepeak, eta guk ez manejatzea demoraren kudeak eta ez egotea udal honen esku. Eta kanpo eragileen esku egotea kudeak eta hori tala behar du. Baina, klaro, eta kronograma ez da finkatua. Ez da finkatua. Urratsa hauek zer nola eman berdian ez da finkatua. Protokoloak ez du horrelako ezer finkatzen. Ez du finkatzen. Beraz, protokoloa bada lanerako herramienta bat uste genuen izango zela. Protokoloa sinatzen hasiko gea, baina ez gauza guzti horiek argitzen dizkigutelako, hori ere esan nahi da. Nik uste dute partzuergoaren borondatea, eta nik uste dut horrela azaldu duela partzuergoak, dala, zerbitzua bermatuta egongo dala. Beraz, plazen inguruko galderak edo zalantzak, nik uste dut partzuergoak, eta horrela eurak horrela esan da, partzuergoak plazak, zerbitzua bermatu egingo duela, beraz. Ulertzen dut, zerbitzua bermatzia suposatzen duela behar dena kubrituta egongo dela. Orduan, nik zerbitzua bermatzea hori ulertzen dut. Eta gero esan dozuna, nik uste dut behintzat aurkezpen bat egin dela eta pixkat ibilbidea zein izango dan aurkeztu duela partzuergoak hezkuntza saila. Ibilbidea zein izango dan, baina lehenik eta behin protokoloa sinatzea eskatu du, borondatea azalduz, partzuergoan sartzearen aldeko apustua egiten dela. Eta gero, ibilbide hori jarraitu egingo dela, eta aurkezpen hori egin dela ere, eta azaldu zaizuela. Protokoloa egia esan, eta eskatu behar izan dugu, zuen aldetik ez diguzue ezer pasa. Batzordean pasadan astian esan zen iguzuen, bilera eta gero azalduko zen iguzuela gauzak, eta gaur arte ez dugu ezer jaso. Orduan, protokoloa noski irakurri dugula, baina gaurko gaia hemen mahai gainean jarri denez, etortzeko prestatuta eta informazio batekin, eta horregatik eskatu dugu eta lortu dugu, baina informaziorik ez zaigu eman. Eta langileekin informazioa partekatzea guztiz beharrezkoa ikusten dugu eta benetan horrela izan behar dela ulertzen dugu, baina uste dut taldeekin ere informazio hori partekatzea beharrezkoa dela. Eta oraingoan ez dugu jaso informazio hori. Eta protokoloa irakurri dugu eta aurkezpena egin zena ere irakurri dugu eta nik uste dut ibilbide bat markatu dela. Eta lehenik eta behin hasi behar dena da protokolo hori sinatzen borondatea azalduz eta horretarako udalbatzak onartu beharko du integrazioaren alde dagoen, ala ez. Orduan, nik uste dut pausuak eman direla partzuergotik eta ibilbidean nonbaitetik hasi behar dela. Eta uste dugu protokolo hori sinatzen eta apustua benetakoa adosten eta hortik hasi behar dela. Besterik gabe.
protokoloa sinatuko da, datorren hilabetean, oain biali egute, aurreko ostiralean, datorren hilabetean bialiko da, intentzio faltaik ez dago, baina zuk esatezu, bermatuko da, bai, zerbitzua bermatuko da, baina horrek ze esan nahi du, zenbat hezitzaile, hor dazkazu hezitzaileak, gainontzeko hezitzaileak kalea joango dira. Orduan, behar dana da, ja, behaiek ebai beharra dakate, guk ebai beharra dakate, gurasoek ebai beharra dakate, honek beste ritmo bat eraman behar du. Oain arte ez dana eraman, eta urte eta piko goazena bilera guztietan, behaiek galderak erantzun nahian, ezinean, honek ja beste ritmoa hartu. Eta ez dugu ikusten. Hezkuntza sailetik ez dugu ikusten beste ritmoa sartuko dutenik. Abenduan ingo da, zuek protokoloa firmatu. Vale. Zenbat dia, zenbat hezitzailea dira, zenbat gela dira, zenbat hezitzailea joango dira kalea. Hoi dena mahai gainean dago. Eta ez duguna ikusten da, seriotasuna hezkuntzaren aldetikan, honi ze bat emateko, bai. Firmatu, abenduan elkartuko da, bueno, vale, ikusiko dugu. Eta noiz jakingo dugu, 4 dian, 6 dian edo 8 dian. Gu ja jakin behar dugu, behiek ja jakin behar dugu, gurasoek ja jakin behar dugu, ikastolak ja jakin behar dugu, berekela ireki behar du. Orduan, badakau presa pixkat, behar du seriotasun pixkat, ja gainean jartzekoa. Bai. Iban esatea, lehengo astean bileran berrikuntza ez genekin ezer ez dugu jaso. Eta espero genuen abenduko bilerara zehaztasunak hor etorriko direlako, Eta hala da, Eta hala ere, balimazen egiten bilera horretan partzuergoko dokumentazioa eta protokoloa pasa diguzuela, aldezu ere bai gure atea jota, semos juntzen atzoko bilera, zerbait, zakazu ez dakin nun eskatu berrik, balimadakizue udalean dagoela hori, Iban, eta ez badegu pasa ez da ezer izkutatzeko daukagunik, ez genuelako jaso, orain arte ez dakigun ezer, Iban. Jaso genuena zan orain arte esan zaiguna idatziz. Ez informazio berri eta gehigarririk, hori argitu nahi dut. Beraz, ez daukat ezer berria kontatzeko, ez daukat. Eta gaur, eta begira bizitzaileak hor daude, ez dut uste esan diegunik orain arte esan ez diegun ezer. Porque lehengo eguneko bilera ez dugu ezer berririk jaso joan. Beraz, horrati diot esan nahi ez leporatu, ez zaizuela pasa informaziorik. Ez talako ezer berririk esan. Hori da, errealidadea. Eta espero dugu abenduan bilera horretan zehaztasun hauek behar ditugunak iristea. Eta iriste bazaizkigu zehaztasunak, noski, nik batzordean aurreskolako gaian neukan, ustez aurreko astean genuelako bilera, eta guk bilera honekiko genitun espektatibak handiak zirelako. Espero genuelako, jasoko genuela orain arte jaso ez dugun informazioa. Eta gu izan ginen lehen personak, Xabi, nik eta hezkuntza teknikaria egontzan, hezkuntza teknikariak urtebete eman du bajan. Bakizu zer esan zuen? Hau hain dela urtebete esan ziguten. Hori izan zian bere hitzak, urtebete onda bajan. Hain dela urtebete Jaurlaritzan egin genuen lehen bileratik honea urte eta piko pasada, eta Josune Mujikaren hitzak hoixek izan zian. Beraz, ez badeu gaia ekarri, da ez talako ezer berririk eman. Eta behar deuna da agilizatu, espero dut garaiz iritsiko gala, eta dudik ez izan udal honek, garaiz iristeko, zapaldu behar ditun azeleragailu guztik, zapalduko ditula, eta gure eskutan daun guztia ingo degula. Baina lehen esan dudan bezala, dena ez dago udal honen eskutan. Ez udal, eta ez prozesu honetan dauden udalen eskutan. Hori bakarrik argitu nahi nizun. Hor, ez da bakarrik protokolua eskatu dana, baizik eta bilera hortan gertatu zen informazioa. Nahiz eta esateko ez dagoela ezer berriri gehitzeko. Gutxienez hori sortan geratu zinetan. Eta hori Ibanek eskatu dagoena. Zuek bilera hortan geratu zinetan informazioa partekatuko zinutela, eta nahiz eta berririk ez egon gutxienez hori esateko deitu ziteken, o WhatsAppez abisatu ziteken beste kasu batzutan egiten den bezala. Ez saiatu tortillari buelta ematen, esautzen gare,
Eta gero bestalde, Xabi aipatu duzu kaleratzeak egongo diela, nik ez da inondik batea duzun kaleratzeak egongo diela. Ze hor gero, udarregik baditzu bere erantzukizunak. Orduan, udarregik negoziatu beharko dau eta hitz egin beharko dau langileekin. Bai, guztiz ados, baina udarreik ere bai erabaki horiek hartzeko jakin behar du zenbat izango dian. Eta bitartean, zenbat ezakiten bitartean, behaiek egunero laneari joaz, jakin gabe, datorren urtean hor jarraitzeko aukera gauten ez. Eta bai, gero igual kaleratzeak udarrekin gaitu. Eta igual udalak ordainduko ditu indemnizazioak kontratuak puskatu behar izan durako. Baina horrengo pausua eman behar duna, hezkuntza zaila da. Hezkuntza zailak izan behar du datorren urtean zurrengo partzuergoko zerbitzuan zenbat langileen godian. Hoi esaten ez duen bitartean guk ezin dugu aurrera pausoik eman, eta behaiek egunero lanea joan behar dute, jakin gabe, datorren urtean hemen egoteko aukera duten ez. Eta ez dago beste bueltaik. Esaten nahi nintzen, ez badu beste inork zer gehiago aipatzeko, hemen utziko deula gaia. Gerturatu mikrora. Bueno, bi puntu bakarrikat. Xabik esan duen bezala urte hau oso zaila da, ja erabaki hartuta da. Osea, denak honekin aurrea, baina oso zaila da izaten. Egunero zuk esan dezun bezala gaude umiakin, gurasoakin, eta bueno, besta erresa izaten nahi, erantzunak jakin gabe. Ansiedadiakin, bai, depresioakin, eta denak hemen goiztatxalde, bilerak eta umiakin. Hoi bat, mesedez, zaila oso zaila izaten nahi dela, horretik gaur etorrik bai, hitzeite zuenean Usurbilko aurreskolako hezitzaileak bezala, bueno, jartzea arpegik, oso urduri nago, bakoitzan ibilbidea, eta pixkat humanitzatzeko edo pertsona gehala, arpegia jartzeko, batiz bat. Eta bi, esan dezun bezala erabaki politikoa bai bada, mesedez, bakit politikoak saldu egin behar duela bai, iteitu zuen idatzitan, hitzalditan, elkarrizketetan, mesedez kontuz erabili hitzak, mina handi jamatezue, adibidez noagoakoa, azaltzean bezala, langileen borondatea edo borondatez nahi baldin bada, ez da hola, gure borondatean ikuste eta aurreskolan jarraitzia jarraituko, eukera ukiko genu, deno jarraituko genula. Orduan, mesedez kontuz eukitzeko, ze hitz erabiltzeia, nola esatean, ze pertsona geha eta mina emateue, mina handi emateue. Eta hoxe. Bueno, hemen utziko dugu puntua, zerbait gehitzeko, aurrean, bai. Hemen zuen testuan jartzen duzuen hau, eta borondatea badago, hori, ez dotza egiten erreferentzia langile, ez dakit gaizki ulertu da. Vale. Bai, langileen az. Bai. Bueno, oain bai. Pasako gea orduan, eskerrik asko. Hirugarren puntua, kontu ematea da, kontrol iraunkorrerako fiskalizazio laburpen txostena eta ekintza plana. Bueno, bi dokumentu dira, elkar lotuta dauden bi dokumentu dira. Bueno, ja da, duela urtebete pasatxo, 2024ko maiatzaren 30ko udal batzan onartu genuen urteko finantzen kontrolerako plan bat egitea. Egia da, bueno, plan hau
legez jasota dagoela kontu hartzaileak egin beharreko zereginen artean. Bueno, orain arte, arrazoi ezberdinak medio, ez da ohitura egon Usuriko udalean, gisa honetako planak egiteari, baino maiatzako udalbatza hartan aipatze genuen bezala, da, nolabait gure udal jardunean eta barne prozeduretan, txertatu nahi dugun zeregin bat eta plan bat, kasu honetan, kontu hartzailetza sailetik gidatua. Udalbatzak onartutakoari jarraipena eginez beraz, 2023ko urtea izan da lan edo azterketa horretan landu dena. Azterketa hori zer aztertu erabaki zen aurrez nolabaite landu ziren, arrisku maila ematen zuen hainbat jarduketen arabera, eta arrisku maila handia edo adierazten zuten esparru horietan erabaki zen hoietatik ikastea, eta beraz horiek izan dira nolabaite aztertu diren 9 eremuak. Beraz, nik uste dut udalbatzari ere eman bertzaiola fiskalizazio plan horrek eman duenaren berri, eta beraz, gorkari pasako diotitza. Nik, esan egia da, hor laginketa bada, ez da 23ko espediente guztik aztertu ez dira egin, esan dako identifikatu ziren eremu horietatik ere espediente batzuk hausaz hartu ziren, eta espediente horiek dira erabaki aztertu direnak, eta aztertu diren espedienteetan ez dela legez kanpo ezer ikusi, edo desadostasun etenarazlerik ekarri beharko luketen inolako erabakirik ikusi. Horrek ez du kentzen, ez denik ikusi, txostenak esaten duen bezala, badaudela gabeziak, badaudela zuzendu beharrekoak, eta beraz gure buruarekin eta gure jardunarekin zorrotzak izan nahian, eta gainera hori hobetu nahian, dator gero ekintza plana. Beraz, igual aurrena ekintza planera sartu aurretik, Gorka igual esplikatu pixka bat fiskalizazio txosten hortan zer den jaso dena. Oso laburki edo, saiatuko naiz behintzat laburra izaten. Ez dakit txosten irakurri baldin baduzute, baina, gutxi gara bera ondo zehaztu dituzu, eginkizun honen laburpen edo oinarriak. Gogoratu urte hartan, plana onartu zuenean udalbatza honek, arrisku eremu batzuk identifikatu ziala, behin arrisku eremu horiek identifikatuta, kontu hartzaileak arrisku eremu horietan laginketa bat egiten du, eta laginketa horren ondorioz, valorazio bat, ebaluazio bat, eta ikusitakoaren aritik, horiek ikusitako gabeziak edo zuzentzeko, gomendio batzuk egiten dizkio kasu honetan alkateari, berak ezarri ditzan plan bat, plan zuzentzaile bat, atzitu dian gabezi horiek zuzentze aldera. 9 eremu atera dira, laginketa horretatikan eta egindako lanketa horretatikan, 9 arrisku eremu ondorioztatu ziren, zerrendatze aldera, alde batetik edozein eginkizun edo edozein erabaki ekonomiko dagonean aurretiazko fiskalizazioa ezartzearen beharra ikusi da, udal kiroldegiko eta ikastaroetan ordenketak edo kobraketak egiteko metodologia pixka bat errentaren estandarretara ekarri beharra adierazi da. Lizentzia eta obretan fidantzak ezartzerako orduan, nolabaiteko kontrol gabezia ikusi da, batzutan fidantza jarri, ez jarri, departamentuen arteko komunikazio falta atzitu da, eta hori zuzendu beharra gomentatu da. Jabari publikoaren erabila pribatiboagatiko tasak kobratzeko edo bereziki ibi-iraunkorrak, ibilgailuak finketara sartzeko ibi-iraunkorrei dagokionez, atzituzan nolabait ere etzala ibi-iraunkur guztiak etziela kobratzen, inspekzio lan bat egin beharra adierazi da, eta horretan ari gea.
ondarearen inventarioaren egoeraren inguruan, urtero onartu beharra eta inventarioaren zenbait xehetasun falta ere adierazi dira eta horiek zuzentzea gomendatzen da. Elektrikei edo enpresa elektrikei kobratzen zaien 1,5ko tasaren inguruan ere ikusi da zenbait elektrikek ez dutela aitorpenik egiten, eta berez horrekin ere inspekzio edo behintzat kontrol lanak egitea eta aurre likidazioak bidaltzea gomendatzen da. Diruzaintzarekin lotuta, diruzaintza plan bat ezartzea gomendatzen da, legeak hala adierazten duelako, nun diru sarrerak eta ordainketak kronograma bat izango duten, urteko kronograma bat, eta hori udalbatzak onartu behar du, eta hori egitea gomendatzen da. Udal kontu korronten egoeraren berri kontu orokorrarekin batera ematen dugu, baina horien artean zenbait kontu txikiren berri ez da eman izan, eta horiek ere kontutan izatea gomendatzen da. Eta gero kontratu txikien inguruan, nolabaiteko errepikakorrak dian kontratu txikien nolabaiteko ebaluazio bat egitea gomendatzen da, errepikakorrak dian horietan lizitatu beharko litzateken edo ahalko litzateken edo gomendagarria irutzen da hori egitea. Esandakoa batez ere, zuk esandakoa ez da atzitu inongo momentun legearen kontra hartutako erabakirik, nuloak edo legez kontrakoak liratezken erabakirik, batez ere kreditu egokia egondalako beti, eta dagokion organo eskudunak hartu dulako erabakia. Eta esandakoa, gomendatu egin diren gomendazio horietan, gehiago da espedienteetan jaso beharreko txosten edo izapideak egokiago jaso beharra adieraztea. Esandakoa nik txosten bat egin dut, txosten hori zuen esku dago, eta txosten hori oinarri hartuta, kasu honetan, arauak hala diolako, alkateak ekintza plan bat onartzen du, eta ekintza plan hori ere udalbatzara ekarri zaizue, kontu emate bezala, jakin dezazuen, batez ere adierazitako 9 eremu horietan, hemen ekintza plan honetan arduradunak jartzen dira, epe batzuk jartzen dira, eta koordinazio eremu batzuk, bai? Eta plan horren baitan ere, jarraipen batzorde batzuk edo, noizean behin, hemen martxoaren 31ean ezarri da, jarraipen txosten bat egingo dela, hartutako lan eremu bakoitzean, ze puntutan gauden kontu emateko, eta gero ja maiatzaren 15 kontu orokorrarekin batera, txosten, ebaluazio txosten osoago bat emango zaizue, ekintza plan hau bere bururaino burutu dan, edo egin diren gomendio horiek ontzat hartu diren, eta dagokion izapidetetan martxan jarri dian, edo zein egoeretan daude. Eta, pixkat oinarrien hori da, edo zein galdera bali madokazute. Bai, hoxe, azkenean, guretzako ustet, txostena ustet importantea dela, ustet jardun guztietan daolako, udal edo zein jardunetan daolako beti zer hobetua, eta ni ustet administrazio publiko bat gehan aldetik, importantea dela, gure jarduna baloratzea, autobaloratzea, gardentasunez jokatzea eta zehaztea, zer dan, ez dut esango gaizki, baina bai mejoratu edo hobetu daitekena, beti daolako hobetzeko margena. Eta uste dut, gure bokazioa ere, erakunde publiko bat gehan aldetik, dela hobetzea, egiten duguna hobetzea, eta helburu horrekin dator osatua ekintza plan hau. Egia da, hauei aurrez detektatuak genitula, egia da orain egiten diana nola baite jaso txosten batean, baina aurrez ere detektatua genitulako, genituen martxan barne mekanismo batzuk, hauek zuzentze bidean jartzeko. Egia da oso dimentsio ezberdineko neurriak daude. Prozedura batean aurre fiskalizazio txostena sartu, 2 egunetan iten da, aldiz, kiroldegiko kobraketa guztiak kontu hartzailetzara ekarri, ez da 2 egunetan egiten. Sistema osoa prestatu behar da, prozedurak, orduan, nahiko nuke maiatzaren 15erako martxan egotea, baina konstiente naiz, lan handia dela, batzordean esaten nuen bezala, dena ere ez dago gure esku, izferekin ere eskatzen digu hartu eman etengabean egotea, prozeduran
hoiek baldaketak egiteko eta bar, baina bueno, nahiko nuke azkenean hemen planteatzen diren zuzendu beharreko neurrien artean dimentsio handiena justu bigarren neurriak duelako, ez dela zerbait erreza, eta nahiko nuke maiatzerako behintzat prozedurak nahiko finkatuak egotea, albalimada kobraketekin, hasteko, ez dakit datorren urte amaieran edo urrengoan, baino bai behintzat prozedurak finkatuak egotea, alegia. Bueno, pues azpimarratzea hori neurri bakoitzaren izaera bere horretan oso ezberdina dela, eta batzutan gehiago kostatuko zaigu eta bestetan gutxiago. Egia da kasu honetan ere, kontu hartzaietzan diruzaina ere lanean hasteak lagunduko du eta erraztuko du ere bai, pixka bat kontu hartzaile eta diruzainen arteko funtzioen argipen bat, eta bakoitza ere jartzea zeregin batzuetara, eta hemen oso garbi daude, hemengo zeregin batzuk diruzainari dagozkiona. Orduan, konpromiso hartzen dugu, esan bezala, martxoaren amaieran, jarraipen batzorde bat, ez dakit plenoa den, batzordea den, ez dakit jarraipen batzorde hori zehazki ze organo den, baina, pixka bat nolagoa zen, adieraziko dugu. Zueta norbaitek zerbait aipatu nahi duen, Josune? Bai, nik batzordean aipatu nuen bezala, hemen egiten den diagnostikoa buruz 2 puntu aipatu nahiko nituzke, gorka aipatu nizuna. Adibidez, inventarioa urtero eguneratu behar duen hortan, eguneratu gabe egotia, iruditzen zaigu, pixka bat larri xamarra dela, urtero aurrekontuetan partida bat jasotzen da, 6, 7 edo aurten 8.000 eurokoa. Eta azkeneko kanpo ikuskaritza egin zenean, 2019an egin zanean, hor ikusi izan baita ere kiroldegiko diru kontuek arazo bat bazutela. Eta hemen diagnostikoa egitea ondo dago, baina baita ere oso importante ikusten ekintza plana benetan praktikan eta martxan jartzea, 2019an ikusi zian kiroldegiko arazoak zira eta gaur egun oraindik jarraitzen dute arazo berak izaten. Orduan, jasotzen dialako aurrekontuetan partida horiek eta gero ez dakigula erreflejoa nola reflejatzen den. Josune esan dizute arrazoi dezu, azaldu zen, ja hori, horretik esan dut, gauza batzuk ez dira berriak, detektatuak bat zeuden, eta, beti egonda asmoa, horri heltzeko. Arrazoi ezberdinak medio, etzaio heldu dakidana da, oain horretan gaudela. Hori esan dezaket, horretan gaude, lantalde bat jadanik martxan dago, kirolteknikaria, kontu hartzaia, diruzaina, errenta, hortan gaude, baina, horren implementazioa noiz, horretik esan dut, ez dakite esaten gauza bat hortan gaude, prozedura horiek zehazten, horrek ze aldaketa handia da, hortan gaude, nik ez dakite esaten, noiz hasi gaitezke kobraketa horiek ja hemendik egiten, ez naiz ausartzen epe bat ematea, saiatuko galik eta azkarrena egiten, eta, nire ustez, ikusiko nuke hemendik urte betera esan eta egin ez badegu ezer, hor ez da esaten den bezala barkazioek dakitena da, momentu honetan hortan gaudela eta badela zuzendu beharrekoa. Zer aipatzeko, orduan urrengo puntura pasako gea. Ordenantza fiskalei aurkeztutako alegazioak erantzun eta ordenantza fiskalek behin betiko onartza. Esan behar dut, puntu hau bertan bera utzi beharko deula, justu atzo bukatzen zelako alegazioak, ordenantza fiskalei alegazioak aurkezteko epea, eta atzo azken orduan beste alegazio bat egon zelako. Justu eguardian aipatu dit hori
Gorkak, eta, pixka bat idazkariarekin baloratzen, ez zitzaigun txukuna iruditzen, alegazioa irakurri dute, eta behintzat ez da aintzat hartuko, erantzun inbertzaio, baina ez zen txukuna, korrika eta presaka txostena egin, honea ekarri, eta orduan, baloratu deguna da, proposatzen deguna da, esan bezala puntua ez onartzea, bertan bera ustea, alegazioa pasako zaizue, alegazioari emandako erantzuna noski ere pasako zaizue, eta ja horrekin hurrengo plenoan ekartzea ordenantza fiskalei behin betiko onarpena. Hurrengo plenoa daukagu abenduaren 18an, eta iruditzen zaigu larri xamarri biliko gehala ikusita azkenengo egun eta asteetan gau ibiltzen dela nahiko zea, urtarriaren batean indarrean sartu alizateko orduan, proposamena da, nahi badezue gero zehaztuko deu, hurrengo astean ezoiko bilkura bat egitea ordenantza fiskalak aprobatu alizateko. Alde batetik bi alegazio, bat gentozen alegazio bati erantzunez, beraz, atzo aurkeztu zen bigarren alegazio honi ere erantzun inbertzaio, eta esan bezala alegazioi erantzun da ordenantza fiskalak behin betiko onartu behar dira. Orduan, proposamena da bertan bera ustea, eta hurrengo astean ezoiko udalbatza bat egitea ordenantza fiskalak behin betiko onartzeko. Garaiz iritsi alizateko, eta arazorik gabe urtarriaren batean indarrean egon alizateko, alegia hortarako publikatuak egon behar dute, eta 19an onartuta publikazioa iritsiote daiteken abenduaren 30 baino lehen zalantzak ditugu, eta horregatik proposatzen dugu aurreratzen. Zerbait. Alegazioa zer da, herritarren batena edo? Bai, herritar bat da. Baina, esan dakoa. Uste ezaguna zaizuela. Bai, batzorde bat egin berko da ezoikoa, eta udal batza bat ezoikoa, ze boletinean esaten nahi zaigute, abenduak 16 aurretik bialdu behar dokumentazioa. Bai, orduan, udal batza hori abenduak 16 aurretik izan beharko du, alegazioak ez dauka oinarri sendorik, buko egingo zaio, ez dago inongo zalantza teknikorik, baina egin beharreko izape guztia, frenatu behar izan dugu guztia, eta hoxe. Zazezuek gero agendak bateratzerik badaukagun, eta gaurko egunez finkatu hausten dugu batzordea eta plenoa. 5 minutu, 10 minutuko pleno bat izango da, baina inin berra. Hurrengo puntua da 26-28ko diru laguntzen plan estrategikoa, eta plan estrategikoarekin batera 26ko eranskinak onartzea. Batzordean aipatu genuen bezala, aurrez indarrean egon den plan estrategikoaren indarraldia orain bukatzen da, 2023 eta 2025 urte aldirako plan estrategikoa izan dugu, eta orain esan bezala tokatzen da plan estrategikoa berritzea. Orain arte indarrean egon denarekiko badaude aldaketak, ez asko, baino bai nahi izan dugula plan estrategiko hau kokatzea, dakizuen bezala, pixkat misioen logika horretan, ez? Eskenean badakizue, udal honek, Usurbil bizi herri bat lau misio izeneko proiektuaren baitan finkatuak ditula 4 misio bakoitzari, erronka bakoitzari erantzuteko misio bat, eta iruditzen zaigu, azkenean beti esan izan dugu misio horiek badirela, erronka bakoitzari ezarrita diogun helburu inspiragarri eta anbiziotxoak direla, eta nahi dugula helburu horiek ere, batzea helburu horien lorpenera ere batzea herriko eragileak, herritarrak, eta nola baitez, herri honek baditu nahiko gaitasun, eta herri gaitasun horiek zuzentzea misio horien logikara. Eta zentzu hortan, iruditzen zaigu bai aurrekontuak noski badirela tresna bat misioetan eta misioak lortzeko egin beharreko ekimenetan, egin behar aurrera eraman beharreko proiektuetan eta tresna bat diren bezala, iruditzen zaigu ere diru laguntzak ere
diru laguntzen plan estrategikoa eta plan estrategiko honetatik eratortzen diren diru laguntza lerro ezberdinak ere badirela tresna misioetan sakontzeko, akuilu izateko herritarrak eta herriko eragileak esan bezala misioetara lerrokatzeko. Beraz, pixkat plan estrategiko hau modu honetara testu inguratu nahi izan dugu, esan bezala, tresna bilakatu nahi ditugulako misio horien lorpenera. Eta, badauzkagu 3 urte, bai egun indarrean ditugun diru laguntza lerroak zertxobait modifikatzeko, norabide honetan kokatzeko, edota agian lerro berriren bat ere martxan jartzeko. Hori horrela balitz, plan estrategikoaren lerroren bat eransteak harriko baluke, aldatzea eskatuko liguke, baina guretzako behintzat importantea da jakitea ze markotan, ze helbururekin eratu dugun aurtengo aldi honetarako plan estrategikoa, eta ze logikatik aritu nahi dugun, eta ze logiketan kokatu nahi dugun ere diru laguntzen plan estrategiko hori. Beraz, hori esan da, plan estrategikoarekin batera, ikusi dituzue ere bai, eranskinak. Azkenean, eranskinak dira, departamentu bakoitzak dituen diru laguntza lerro ezberdinak, gaur egun indarrean daudenak eta indarrean izan nahi ditugunak, eta nolabait lerro edo diru laguntza mota ezberdina, batzutan hitzarmena delako, beste batzutan diru laguntza izenduna delako, beste batzutan diru laguntza irekiak direlako, hor daude, ez? Nik aipatuko nuke, diru laguntzetan, azkenean gero aurrekontuei buruz hitz egingo dugu, diru laguntzak aurrekontuen 4. kapituluan jasotzen dira, baina 1 milioi eurotik gora bideratzen du udal honek, Usurbilgo eragileei, herritarrei, oro har laguntzeko eta hainbat ekimen eta helburu sustatzeko. Gure aurrekontuaren 8% baino gehiago. Eta azken batean ere, diru laguntza lerro hauek edo diru laguntzen plan estrategiko hau bada, herri hau hain bizia izatearen tresna eta oinarria. Eta zentzu horretan, nabarmentzea, 1.100.000 hori, nola banatzen den, departamentuka, niretzako bada aipatzekoa, esate baterako nire paperak topatze baitut, kulturan bideratzen den gehiena kulturara bideratzen dugu, 210.000 euro, kirolera 140.000 euro inguru, euskerara ere, diru kopuru esanguratsu bat, edo baita ere gizarte babesera bideratzen den dirua. Eta, pixkat, hoxe, nabarmentzeko. Batu inbar dugu, alde. 12 botu aldeko, beraz, aho batez onartzen da 2026-2028 epealdirako diru laguntzen plan estrategikoa eta 2026ko eranskinak. Eta 6. puntuan, oso lotuak plan estrategikoarekin, 2026ko aurrekontu proiektua hasieraz onartza. Azkenengo aste hauetan luze jardun dugu aurrekontuen inguruan, beraz, ez naiz gehiegi luzatuko 2026ko aurrekontuak aurkezten, bai? Bai behintzat esan, dakizuen bezala datorren urtean 14 milioi euro pasatxoko aurrekontua izango degula, iazkoa baino zertxobait txikiagoa, naiz eta sarrera arruntak inoiz baino altuagoak izan. Esan izan dugu iaz
ezoiko diru sarrera bat izan genula zapategiko garapen industrialari lotua, horrek eragin zuen inoizko aurrekontu altuenak izatea Usurbilgo udalak, aurtengoak ere oso altuak dira, inoizkoenak ez, iazkoak izan zirelako. Baina esaten nahi ginen bezala, sarrera arruntei dagokionez, bai direla inoiz baino altuagoak, neurri handi batean, foru funtsetik aurre ikusitako igoera importantea delako, proiektu eta inbertsioi azken urtetan lotutako kanpo finantzaketak ere importanteak izan direlako, maileguak ere hor daude, eta baitaren nabarmendu berdet, zerga eta prezio publikoen bilketak azken urteetan ere izan duen bilakaera positiboak. Eta beraz, horre guztiak albidetzen du Usurbilgo udalak izatea aurrekontu sendotasuna eta izatea gastu ahalmen haundi bat izatea zenbakiek erakusten duten bezala. Eta nik, esango nuke oso aurrekontu ambiziotsua daukagula eskuartean, ez soilik eskuartean daukaguna, une honetan ere kudeatzen ari garen aurrekontua edo diru kopurua ere oso ambiziotsua dela, aurrekoan 2025ko aurrekontuen exekuzioan ikuste genuen inbertsioetan soilik 7 milioi aigeala gestionatzen momentu honetan, beraz, bai datu horrek esate baterako zein eskuartean daukagun aurrekontuak erakusten du, aurrekontu ambiziotxo bat daukagula, eta aldi berean aurrekontu arduratsua dela, eta aurrekontu honek bide emango digula, legealdiko planean jaso ditugun proiektu estrategikoak bizkortzeko, eta batez ere herritar guztien bizikalitatea hobetzeko. Hor dakazuen ere memoria, aurrekontuen eranskinen artean, baina lau ideia nabarmenduko nituzke. Aurrekontu hauen bidez gizarte babesa indartzen jarraitzeko egindako apustua erakusten dute, eta baitez ere, zaintza eredu berriaren implementazioan aurrera urrats garrantzitsuak egiten jarraitzeko aurrekontuak dira eskuartean ditugunak, horren lekuko da, gizarte zerbitzuen sailak izan duen igoera aurrekontuetan, eta hori dator, igoera horrekin, batez ere, etxez etxeko zerbitzua indartu nahi dugu, zaintzak prebentziotik landu nahi ditugu auzo zaintza proiektuen bidez, eta batez ere, zaintza lanak duintzeko egindako apustuak ekarri du aurrekontu igoera hori. Aurrekontu hauek ere baliatu nahi ditugu trantsizioko sozialaren bidean eta misio horretan sakontzeko, eta horren lekuko bada, esate baterako, mugikortasun iraunkorra sustatzea ekarriko duen, Zubieta eta Santunea arteko bidegorria besteak beste. Eta hor ere kokatu nahi dut landa eremuari begira egiten diren ekarpenak. Bai, hiri lurrak erosiz eta lur publikoa handitzeko egindako apustua, edota landabideko herribideak konponduz. Hirugarren lerro nagusia auzoetako bizikalitatea hobetzen jarraitzea da, bokazio hori du aurrekontu proiektu honek, eta horren adibide da, auzo guztietarako daudela partidak, eta badaudela partida esanguratsuak, batez ere aurten Santuenea auzoari begira, Santuenea auzoa irisgarriagoa eta bizigarriagoa egiteko helburuz, azken urteetan auzotarrekin batera landu dugun auzo planari jarraiki, eta batez ere laster onartuko dugun IUPI, irisgarritasun unibertsitarako plan integrala jasotzen dituen, jarduketei bide emateko aukera ematen digulako. Badaude hainbat proiektu ere, hiri ekipamenduak berroneratzeko, zahar berritzeko, eta horretan kokatzen dugu aurreskola berritzeko egiten den apustua. Ez da apustu berria, azkenean kreditu konpromiso bat zelako, aurrez hartutako konpromiso bat delako aurreskolaren eraikina berritza, bai gure agintaldi gure Jesus agintaldi planean, eta baita ere ekonomikoki, esan bezala,
kreditu konpromiso horri eutxiz, 400.000 euro jasotzen direlako partida importante bat. Eta azkenik ere, nabarmenduko nuke ere bai, badagoela ere apustu bat euskararen sustapenaren arloan, euskararen normalizaziorako plan estrategikoa osatzeko asmo bat, herriko euskalgintza eta herriko euskaltzaleekin batera. Eta hau esan da, ere honekin batera aipatu nahi dut eta nabarmendu nahi dut, gaur aurkezten dugun aurrekontu proiektuak oposizioak egindako ekarpen gehienak jasotzen dituen aurrekontu proiektua dela. Eta beraz, duela aste batzuk batzordean aurkeztu genuen eta gaur aurkezten dugun proiektuak badituela alde horretatik ezberdintasunak. Izan ere, alde batetik, esan genuen, oposizioaren ekarpenak entzun eta akordiotara iristeko borondatea genuela aipatu genuen, eta uste dut, horren erakusle badela gaur aprobatzera goazen aurrekontua. Pesek aurkeztutako emendakinetan proposatutako gastu gehikuntza guztiei bide eman diegulako eta gastu gehikuntza horrek ahalbidetu dulako auzoetara bideratu ditugun diru partidak handitza. Beraz, partida horiek 40.000 eurotan handitu ditugu eta EAJ udal taldeak proposatutako emendakin asko ere, askori ere bide eman diegulako eta proposatutako 360.000 euroko gastuetatik 200.000 euroko gastua onartu degulako. Eta hor, nabarmendu nahi dut, landa eremuako herribideak indartzeko egindako proposamenei bide eman diegula eta hor kokatzen dut ere neurri batean Santo Enea eta San Esteban arteko bidea konpontzeko guk adierazi genuen aurtengo urtean kreditu aldaketa bidez proiektu horri eutsiko geniola. Egin dugun auzo biran ere auzotarrek eskatu digute hasieratik sartzea proiektu hori ikusita abenduan jada irekiko dela Txokualdeko zubia eta ikusita zuek ere eskaera hori egiten zenutela, ahalegin handi bat egin dugu hasieratik proiektu horri bide emateko. Eta bide eman ez diegunak, uste arrazoitu ditugula batzordean, batzuen kasuan bazeolako partida jasota, edo eta beste, batez ere herri sarrerako rotonda eta autobus geltokiaren bueltan, esan genuen konpartitzen dugula aipatzen zenuten kezka, baina iruditzen zitzaigula, gai hori sakonean eta sakonago aztertu behar genula, gai horrek ertz eta erpin ezberdina ditula, eta ertz eta erpin batzuk behintzat, batzuei begirako konponbide eta proposamen batzuk mahai gainean bagenitula eta horiek lantzen ari ginela. Naiz eta horrek igual aurrekontuetan erreflejorik ez izan, askotan aurrekontuetan erreflejorik ez izateak ez du esan nahi lanean ari ez garenik edo konponbidean ari ez garenik. Beraz, nik nire aldetik hauxe, nabarmentzea berriro ere aurrekontu anbiziotxo bat daukagula, eta bai aurrekontu honekin eta aipatu genuen bezala datorren urtean egin asmo ditugun kreditu aldaketa ezberdinen bidez, guk herritarrekin gure legealdiko planean jasota zeuden konpromiso ia gehienei, bide emanda edo bideratuta utziko ditugu. Zaldean, gaurko udalbatza honetan urteko eztabaidarik garrantzitsuenetarikoa edukiko eta udalaren aurrekontuen eztabaida izango da. Eta aurreratzen dotzuet, pena handiz, baina aurrekontuek gure ezeskua izango da biela. Penaz diot, benetan saiakera egin dugulako, aurrekontu proposamena hobetzeko, osatzeko eta usurbilgo beharrei erantzun hobea emateko. Negoziaketarako borondate erreala erakutsi dugu
emendakin eringarriak proposatu ditugu, errealistak eta zehatzak. Konsiente gara, gehiengo absolutua daukozuela, eta ez daukozuela zertan gurekin negoziatu behar. Baina, esperantza geneukan, horren beste errebindikatzen dozuen gobernantza eredu parte hartzaile hori praktikan ipinita, EAJ-PNV-ren proposamenak negoziatzeko irekita egongo sinetela. Tamalez, ez da negoziaziorik izan, tamalez, beste behin, rodilloa aplikatu dozue, zuen azalpenak eman dizkiguzue, eta sasi proposamen bat egin diguzue. Komeni zaizuen hartu, itxura egiteko eta gainerakoa baztertu. Negoziatzeko inongo borondaterik gabe. Itxurakerian besterik ez zarete geratu. Zuena edo ezer. Ez diguzue beste aukerarik eman. Zuen jarrera itxiraren aurrean guk gure proposamenak mantentzea erabaki dugu. Zuen asmakizunak ere ez zaizkigu serioak iruditzen. Adibidez, orain kreditu globaletik 1.000 euro erabili nahi dituzue. Arduragabekeria eta utzikeria iruditzen jaku. Ariketa zintzoa egin dugu, nondik murriztu identifikatzeko, eta non gehitu definitzeko. Baina zuek, naste borraste bat egin dozue, emendakin guztiekin, inolako logikarik jarraitu gabe, eta diru poltsatxo bat sortu dozue oposizioa kontentatzeko. Baina hori ez da aurrekontu negoziazio bat. Guk izen eta abizenak dituzten proiektu zehatzak jarritzugu mahai gainean. Lehen emendakina, Txaramuntoko autobus geltokiko biribilgunearen hobekuntza esan, oinezkoen segurtasuna bermatzeko biribilguneko irisgarritasuna eta ibilbideak hobetzeko proiektua. Horretarako 40.000 euro aurreikusten gauen, segurazki gutxi izango zen obra, baina guk 40.000 euro aurreikusten gauen. Bigarren emendakina, soldadura eta bide publikoen mantenua indartzea. Hiriguneko eta auzoetako soldaduren eta bide publikoen konponketa lanak sendotzea, urteko plangintza egonkor batekin. Horretako 70.000 euro. Spinning zerbitzuko azpiegituren berrikuntza kiroldegian. Spinning gelako bizikleten berritzea eta gelaren egokitzapen integrala. Eskatzen gauen, kirol eskaintza mantendu eta hobetzeko intentzioarekin. Horretako 25.000 euro aurreikusten gauen. Bide bazterren mantentze zerbitzu handitzea, bide bazterren inausketa eta mantentze lanak maiztasun handiagoa egiteko baliabideak gehitzea. Horretarako 34.000 euroko aurrekontua aurreikusten gauen. Landa bideen hobekuntza indartzea. Landa eremuetako bideen egoera hobetzeko jarduketa plan sendoagoa auzo oreka kontutan hartuta. Horretarako 60.000. Komun autogarbigarri bat 24 orduz irekita egongo dana. Guk Hartzabal inguruan jartzen gauen, baina proposamenian beran irekita zauen komun hori beste toki baten jartzeko, udal gobernuarekin adostuta. Eta horretarako 70.000 euro aurreikusten gauen. Udalaren egoera ekonomikoari buruzko kanpo auditoria, udalaren kudeaketa ekonomikoa objetiboki ebaluatzeko eta azken auditorian antzemandako gabezien jarraipena egiteko azterlan independente bat eskatzen gauen, horretarako 25.000 euro aurreikusten gauen. Eta azkenik Santuanea San Esteban bidea birgaitzeko kreditu espezifikoa. Dagoeneko idatzita dauen proiektuari jarraipena eman, eta eremuan estabilizazio obra 2026ko lehen hiruhilekoan lizitatzeko beharrezko aurrekontua. Horretarako aurreikusten gauen 1.900, ez 1.900 ez, bai, 1.999.000 eta 500 euro. Ez, 1.999.000 euro, barkatu. Laurbilduz, proposamen zehatzak usurbildarren bizitza hobetzeko eta errazteko. Proposamen zehatzak usurbilen alde. Eta zein izan da udal gobernuaren erantzuna? Itxurak egiteko pare bat proposamen txertatu eta gainerakoei makillaje pixkat edo eta esesko borobila. Beste behin, beste aukera galdu bat. Bueno, Petri. Bai, gure taldeak 2026ko udal aurrekontuen kasu hontan alde bozkatzeko erabaki du. Jarrera hori aurrekontu proiektuaren azterketa arduratsu baten ondorio da. Bertan ez gatoz bat gai batzuekin,
baina aurrerapen positiboak aitortzen ditugu eta beraz kontuak osorik babestuko ditugu. Hemen ja salpen dezu udaletxeko egoera ekonomikoa ez da txarra, sarrerak etorriko dugu, foru funtsa, atxokabar lursailak apo indarrean sartzerakoan, gero hori, ia 7 milioi euro ingurukoak hori inbertsioetan. Eta, azkenik, adierazi behar dugu, barkatu, kemiko lau. Eskerrak eman nahi dizkiogu gobernu taldeari, nola esaten da, 40.000 euroko emendakin onartzegatik auzotako partidak indartzeko, funtsezkotzat jotzen dugu eremuen arteko inbertsioak orekatzea eta herritarren benetako beharrei erantzutea eta positibotzat jotzen dugu proposamen hori txertatu izana. Azkenik adierazi behar dugu lehen aipatu dugun bezala, ez gatozela bat auzotako inbertsioa handitzeko funtsak, partidak ateratzeko aurrekontu sailei buruz gobernu taldeak egindako proposamenarekin. Proposamen hori gure emendakinean proposatu genuen helburuan bat gatozen arren, ez gatoz bat baliabideen jatorriarekin. Laburbilduz, aurrekontuaren alderdi positiboak aitortzen ditugu gure emendakina onartzea barne, baina kritika erakitzailea eta arduratsua ere jaso nahi dugu, herritar guztien beharrei ahalik eta ondoen erantzungo dieten aurrekontuen alde lan egiten jarraitzeko borondateari eutsiz. Buelta alderantz izingot. Egia da, Petri, zu esan ezun bezala, aurkeztutako emendakin guztiak onartuak izan diala, aurrez aurre egon ginen aurkeztutako emendakinei buruz hitz egiten, eta bide emango geniela aipatu genizun, baita ere aipatu genizun santuenerako 10.000 euro onartzen genitula, baina argi gelditzen zala baita 2025ko likidazioan ondoren kreditu txertaketa bidez hori handitu inberko genula, beraz, hortan ere ados ginen, eta baina bide eman dio beraz, 20.000 euroiekin eta zuri ere adostasun eta iristeko naizta aipatu dezun zenbait partidekin edo ados ez zelango, saiakera hori ere azpimarratu nahiko genuke, eta emaitza bistakoa da, udal aurrekontu hauen inguruan, nola egiteko aurkako tasunik ez, eta gaina aldeko bozka azpimarratu nahiko genuke. Ni egia esan, NEAJarekin erabat harrituta nago, diskurtso bat egin duzu hasieratik ezezkoa aipatuz, baina eske zerrendatu dituzuna da emendakinak, baina emendakin horiekiko udal gobernu honek gaur onartzea dakarkin aurrekontu horietan zer onartu dan da zerrez, zerrendatzea falta zaizu. Ez dakit konstientegian ze aurkeztu dezuten eta zer dan onartu dana. Ez dakidan diskurso bai aurretik prestatuta dakarkizuna, bainetan jarri zareten aztertzen. Okerrez balimano, batzordera juna horretik, bilera bat aurrez aurre egiteko aukera eduki genuen, eta ez genuen olako jarrera eta horrelako zentzurik nabaritu. Batzordean ez dakit, baina ni egia esan gaur erabat harrituta nago, iruditzen zait, gertaerekin bat ez datorren bat. Orduan, zuek 8 emendakin aurkeztu dituzue. Onartu ez dianak, laburbilduz esan genezake, 2 diala. Eta 2 horiek badakizu zen badian 14 milioi euroko aurrekontu honetan, 0,7. 0,7 baten desadostasuagatik edo ez onartzengatik ezezko bat justifikatu dezakezue, edo atzetik beste justifikazio bat, edo helburun bat dago. Guazen aztertzea, banan. Bat esan askotan, diskursak inditzazko, baina guazen aztertzea, banan. Onartu ez dianak, komun, autogarbigarria eta irisgarria. Zue proposatu dezute, horretarako 70.000 euroko partida bat.
Ni batzordean ez dut uste, baina baita ere segurazki azalpenak eman ziala, baina aurrez aurre zuen ordezkariekin bildu ginean, esan zan, aurreskolako proiektuan, eta lurraldea batzordean ere proiektu aurkeztu zanean, beheko solairuan, komun publiko eta irisgarri bat izango deula jakinarazi izan. Epe moz batian, Arrobitxulon ere, beste komun publikoak egongoia. Beraz, usten dugu bi komun publikoiek erantzun diezaioketela eremu horretan egon daiteken beharrari. Ez dugu ahaztu berrestare, Hartzabal baserriko komunak ere publikoa diala. Agian, falta zaigu seinaleztapena indartzea eta herritarra jakitea komun guzti horiek irekia diala, publikoak diala eta erabiltzeko daudela. Bueno, hobekuntza horiek beti egin daitezke, baino ez da egia, ez da onartu autogarbigarria, izan ere autogarbigarria berak ere sortzen ditu hainbat herritarrengan ere beldurrak, kezkak eta delakoak ordu. Guk egin dugun autua izan da Ugartondo inguru horretan komun bat eskuragarri jartzerena eta Arrobitxulon beste bat. Beraz, bere osotasunean dagon bezala emendakin hori ez da onartu, baino emendakin horren funtsean eskatzen dian komunak usurbilek eta usurbildarrek epe motxean izango dituzte. Hoi batetik. Espinineko azpiegituraren hobekuntza. Jo, garbi esango dizut, momentu honetan kiroldegian daukagun premiarekin igerilekua eta kalteturiko instalakuntzak lehen bailen martxan jartzaren aurrean. 641.000 euroko kreditu txertaketa aurreko plenoan onartu deunian, 25.000 euroko partida bat aurkeztia espinineko makina eta gelarako, esango dizut, pixka eta harrapatzen hau lehentasunak eta eta això bat esan nahi du, zatik hemen gainak txosten bat badaukau, eta txosten hau eman zeizue, eta eskura jarri zeizue, txosten horrek dioena argi usten dulako. Ni pixkat hitzen nahiko nuke zuen emendakin honetaz. Ainhoakin bat etorriz gezurra dirudi eman dezuen azalpen horietan gainetik, azaletik emandako azalpen bat izan dela bai itxurakeria eta makillajea bezalako adjektiboak erabiliz. Ainhoak esan duen bezala adibidez nahi dagokiten saiai erreparatuz, sartu zuen emendakin hortan 25.000 euro aurre ikuste dituzuela espininen bizikleta gelan hobekuntza integral bat iteko. Bueno, Ainhoak esan berri du, txosten tekniko bat aurkeztu zitzaizuen. Guztiz arrazoitua eta bertan pausoz pauso eman dian erabakik eta bai batez erabiltzaileak jarri diala erdigunean beti ere, 2024ko urtean eman zitzaien ahotsa erabiltzaileei, horri bat pasa zitzaien esaten espinineko bizikleta horiek ze egoeretan zeuden, bertako ikastarotako langile batek zerrendatu zituen egin beharreko konponketa horiek inindia, bertan txostenian dazkazue bai egindako konponketak banaka bizikleta bakoitzanak gehi enpresari dagokion faktura egindako konponketa horiena, eta Ainhoak esan bezala, indezuen laburpen, hasierako laburpen hortan, oso azalekoa, oso helburu zehatz batekin ekarritako argumentua iruditzen zait, eta azalpen zehatzetan sartu gabe. Indezuena da emendakinak goitik aipatu, baina funtsa eta bertan emandako azalpenen berri ez dezuela eman iruditzen zait. Eta berriz esate deu eta adierazi nahi deu, txosten tekniko baten baitan hartutako erabakia dela, zuen eskure bai badagola kasu hontan kirol saileko teknikaria, behakin harremanetan jarri eta ze behar dauden edo ze erabaki hartu dian jakiteko. Askotan esatezuelako eta komentatu izan dezue behin baino gehiotan informazio falta o informazioa eskutatzea, baina iruditzen zait batzutan ebai zuen aldetikan badala garaia teknikariekin ebai hitz egiteko eta ate horiek jotzeko, ez bakarrikan esateko hemen guri informazioa eskutatzea dula eta holako arrazoiak, nire aldetik bestik ez. Bueno, ordon jarraituz, hauek bilak izan dira onartu ez dian bakarrak. Alegia, komuna 70.000 eta espineko azpiegiturak 25.000, 85.000.
eta esatea guri pena handiz saiakera egin dezuela ez degula negoziatu nahi izan, ez dakit, nik uste diskurso hori, orain hementxe kontatzen nahi genekin ez datorrela da. Txaramuntako autobus geltokiko biribilgunea. Agurtzanek azaldu duen bezena, naiz gehiago ere luzatuko. IUPiko ekintza planean eremu hortan esku hartzeak egin beharra aurreikusita dago, esan berri duten bezala IUPi onartzera doa, eta hor lehentasunak eta finkatuko dira. Baina zer da egin behar dana? Proposatzen deuna da, eta horretik ganez egizu gau, ez da bere osotasunan onartu, baina proposatzen duguna da 2026an aztertze lanak egitea eta proiektua lantzea. Autobus geltoki horren inguruan, badago beste arazo bat ere. Usulgo herriak autobus geltoki hori bakarra dula autobusa hartzeko, guain egurtzegin egin dana kenduta. Eta mugikortasun sailarekin, aldundiarekin harremanetan gaude. Eta ondorengo eskaerak egingo zaizkio guantxe bertan. Nazionala 624an autobus geltokia martxan jartzea, eskaerak eginda daude eta ahoz eta aurrez aurre, baina idatziz eskatu dizkigute egitea. Ospitaletako autobusak askora igotzea, Hernaniko linea Saninazio geltokian bertan ere geratzea. Guzti hori martxan jartzeak, autobus geltoki horren erabiltzaile kopuruan ere eragina izango du. Beraz, goazen bere osotasunean aztertzea. Beraz, emendakin hau ez da. Ez alde batetara utzi, ez da bere osotasunean onartu, baina ordizkak gelituko litzateke. Udalaren egoera ekonomikoari buruzko kanpo auditoria proposatzen duzue. Hori esan zitzaizuen, aurrez aurre elkartu ginean, jasota dagola. Aurrekontuetan, iazko 3.000 euroko partida bat, 13.000 aurkezten dela, beraz, 10.000 euroko igoera bat du, eta justu kontzeptu horretarako. Beraz, hau ez da onartu, eskeia sartuta zeon. Beraz, 10.000 partida hau, onartutzat ematen da, de facto, sartuta dagoelako. Eta lau txertatu dira, beraz, 8tik, 2 ez dira onartu, 95.000 euro dianak. Bat, esan duguna, Txaramuntako biribilgunea, bere bideiten hasiko dela proiektua eta aztertze lanak eginez IUPin barruan. Bestea, ja, badao, kanpo auditoriana sartuta da, eta beste lauak onartu dira. Non dago negoziatzeko jarrerarik eza? Errealistak ziala emendakinak esan dezue, eta zehatzak eta esperantza zenutela proposatu diko onartu duna, baina saiazun ez ditugun onartu. Behemendiko bide bazterrak, behemendi bitartez bide bazterrak gehiago maiztasun gehiagokin garbitza, onartuta. Landabideen hobekuntzan, 40.000 euroko partida berri bat aurten jarri deuna, zuen ekarpenarekin haundituta. Zoladuran bide publikoan, baita ere, indezuten gehikuntza hori 20.000 eurokoa, txertatuta. Santuenea San Esteban bidea birgaitzea, ondo diozun bezala, udal gobernu honek, aurrekontuen aurkezpenean, konpromesua adirazizun 2025ko gerakinakin finantzatuko zuela inbertsio hau. Eta zuek, ondo diozuen zuen emendakinean, azaltzen dezutena da, aurreratzea komuniko litzatekela. Alegia, lehenengo kreditu txertaketara itxorin beharrean, aurrekontako onartuta bezain pronto lizitazioara ateatzea. Agurtzenak esan duen bezala, Txokaldeko zubia ere, abendu erdi amaieran irekitzeko aurreikuspenarekin, Txokaldearrakin ere aurrekontuen aurkezpenean jasotako eskaerekin, eta zuek ere egiten dezuen emendakin honekin, txertatu egin dugu. Eta aurrekontutara dakarkigu. Beraz, esango diazue, nun dao negoziatzeko jarrera eza gure asmakizuna diala. Onartu egin dira, esaten ari naiz 0,87 dala 95.000 euro horiek. Besteari bide eman zaie. Nik uste
lekuzkan podala eman dezuen sarrera hori. Eta eskertiko nizuke, guain argituko bazeniake, azalpen hauek eman ondoren, zuen ezezkori argudiatzea zertan oinarritzen da. Guk proposatu ditugun partidak justifikatuta eta zorrotz, gainera. Egin dozuen irakurketa ez dator bat errealitatearekin. Gure emendakinetan zuen modura moldatu dituzue eta zuek onartuta daudela diozue, baina bai zuek eta bai guk baki hori ez dela horrela. Indozu irakurketa interesatu bat emendakin batzuena. Eta ni uste dut hori maltzurkeria jolasti dela. Guk zuek elkarbanatu dizkigu zuen likidazio datuak oinarritzat hartuta egin dugu aurreikuspen guztiak, aurreko urteko gastuak eta estimazioak ikusita horrekin egin dugu aurrekontua. Eta oinarria zuen datua dira. Eta bai, badakigu diela 3. hiruhilekoak. Hori badakigu, baina horri kontutan eukita, ze aurreko urteetatik ikusi dugu zeintzuk ordaintzen dian urte bukaeran, horri kontutan eukita egin dugu gure aurreikuspenak. Gainera, udalak aurten izango dituen berezitasunak kontutan hartu ditugu gure emendakinetan, besteak beste, kiroldegiaren zati bat, urtearen zati baten edo urte osoan zehar, eragina daukona. Hau da, kiroldegia itxita egongo da eta gastuari dagokionez eragin zuzen edukiko dago. Por cierto, hasierako aurrekontu proiektuan, zuen aurrekontu proiektuan kontutan ez zinuten hartu. Bestalde, kanpoko kontu auditoriarako guk 5.000 euro proposatzen genituen, zuek aldiz kontu ikuskaritzarako zehaztu gabe, kanpoko edo barnekoa dan 13.000 euro jartzen zinuten. Hainbat aholkularitzatan guk konsulta egin dugu eta elkarbanatu dizkiguten aurrekontuak zuek proposatzen dituzuen 13.000 euro horreitatik oso urrundaz. Ni ez da 13.000 euroekin zer egiteko asmoa dukozue, baina ezinezkoa da 13.000 euroekin 3-4 urtetako kontu ikuskaritza bat egitea. Ezinezkoa da. Pasaduzkoen aurrekontuekin ezinezkoa da. Orduan, ez dakit, guk 5.000 euro proposatzen ginen. Zuek 13.000ekin beste izango zuen. Beraz, udal gobernuaren edo seriotasun falta badau, edo ez da nahi egin azken 3-4 urtetako kontu ikuskaritza bat. Ez da zein da arrazoia. Baina hor, bat o bestia. 13.000 eurokin ezin da egin kontu ikuskaritza bat azken 3-4 urtetakoa. Ez dakit. Bestalde, espinin bizikletak, zuek diozue, ez dagoela bizikletak berritzeko beharrik, baina erabiltzaileak guri guztiz kontrakoa esan duzkue. Ni ez dut zuek elkartu zaren erabiltzaile guztiekin. Zuek, zuenakin jarraitu, zuen egia guztion abalitz bezala herritarrek eta erabiltzaileen kaltetan. Beti herriaren izenean hitz egiten eta herria entzun gabe. Erabiltzaileekin ez da egon zarean, gu bai, eta pena bada gutxienez beste urte bete itxaron behar izatea ganorazko bizikleta batzuk izan dezaten. Komun publikoan inguruan ere berriro aitzakiak. Aurreskolako obrarekin komun publikoa jarriko dela, bai, hala da, eta oso ondo iruditzen jaku, baina guk gure proposamenean, gure emendakinean, beste gauza bat eskatzen gauen. Batak ez dau bestiak entzen. Komun irisgarria eta autogarbigarria eskatzen gauen 24 orduz irekita egongo dana. Kokapen estrategiko baten, udal gobernuakin kokapen hori zehazteko irekita. Eta zuek horri eseskoa eman dutazue. Bestalde, herribideen mantenua, kimaketak eta bide bazterren garbiketari dauzkion partidekin ere, berdina. Udara amaieran mozioak arregoen plenontara, esan zitzaigun konprometituko zala udal gobernua partidak handitzera, eta igo bai, baina hasierako proposamenean igoan kantidadia da 1.811 euro. Hori igo zana hasierako proposamenean. Uste baduzu 1.811 eurokin 2026an izango ditugun arazoak konponduko direla,
Hau ez da PNV-en eskakizuna soilik, baizik eta udal gobernuak pleno hontan hartutako konpromiso bada. Gero, Santuenea San Esteban, bidearen konponketa. Gure aurreikuspenean arabera, 199.500 euro eskatzen gauen obra hori gauzatzeko. Badalako bide hori konpontzeko garaia. Eta hor, zuekin dozuen irakurketa interesatua beste batzuen artean da, esan duzua, onartu dozuela gure emendakina, baina zuek proposatzen zinuten 150.000 euro. Eta 150.000 eurokin ez dozu egiten. Orduan, ez dozu gure emendakina onartzen. Egiten dozu zuen txertaketa bat eta makillaje bat gure emendakinari. 2024ko aurrekontuetan, negoziazioaren baitan, Santuenea San Esteban bidea konpontzeko proiektuaren eguneraketa onartu gauen pleno hontan EAJak eta EH Bilduk. Baina tamalez, beste behin, eguneraketa hori ez da gauzatu. Ze konpromiso mota da udal gobernu honena. Konpromiso maila hori da herritarrei zin egin dizuena? Zenbat balio du zuen hitzak? Kezkagarria iruditzen zaigu, eskakizun konkretu hau, negoziazio txanpon bezala erabili izanak, ondoren hartutako hitza ez betetzeko. Hau ikusita, oraingoan zeratik sinestu behar dugu zuen hitzetan. Beraz, aipatutako arrazoiengatik eta udal gobernu honen gain konfiantza ezagatik, Usurbilgo 2026ko udal aurrekontuei ezezko borobila emango diogu. Zerbait erantzun behar dezuena edo? Zerbait aipatu nahi batzu? Nik uste oso irakurketa prestatua ekarri dezutela, aurretikan. Guri esate guztue badirudi gu ez gala herri hontan bizi, gu ez gala kalean ibiltzen, gu ez gala ez gaudela herritarrekin, da herritarrengandik ez ditugula eskaera jasotzen, eta jasotzen ditugu, eta bide ematen diogu. Orduan, ez dakit zertara datorren tonu hori, eta gure gauzak sinistu, eta gure maltzurkeriak, eta zein da arazoa. Zuek aurkeztu dituzuen emendakin gehienei bide eman diegula, eta ez dakizutela nola justifikatu ezezko bat. Zergaitik 189.500 balio baloratzen dezuzuk guk gure aurreikuspenen arabera. Eta 150.000 ez du balio. 129.000 eurokoa balima da. Egun eskutan daukan proiektua. Edo zerbait daukazute eskutatzen aizea. Zergaitikan kopuru horretan zuk tajante jarte zehazen ez 189.500 dala. Auditoriari dagokionean, eske badirudi zuek dituzuen kontsultak diala hemen kopuru balio duten bakarrak. Kontu hartzaile badaukagu hemen, kontu hartzaileak eta guk aurrekontuak teknikariei eskatzen dizkegu egin aurretik baloratzeko ekonomikoki. Behaiek aholkatu digute kopuru hori. Baina hemen zein da arazoa? Zuek jarri dituzuen kopuruak bere horretan bere osotasunen ez dela jarri? Hemen konprometitzen ari gera gauza horiek egitea, esaten ari gea 2025ko kitapenan ondoren dirua txertatu genezakela. Gu hemen gaur konprometitzen ari gea bide bazterretara zue proposatuko kopurua eramatea. Landa eremutara hobekuntzak egiteko eramatea. Gu aigea konprometitzen baita ere, Santuenetik San Estebanereko bide horretan egin beharreko konponketak egitera. Eta auditoria bat egitera ere bai lehendikan. Beraz, zein da arazoa? Ez zaizuela gustatzen nondik atera deun hori finantzatzeko dirua? Heldulekurik gabe gelditu zatela ezezkoa esateko, zein da argudioa? Eske jarraitzen den argudiorik bilatu gabe. Eta negoziatu nahi izan bazen duten, lehenengo bileran ondoren, beste jarrera bat azalduko zenuten. Eta ez dezuten nahi negoziatu izan. Itxaron dezute, plenora diskurso idatzi bat ekartzea. Orduan, ikusi dezu, Petrirekin iritsi gea.
zuek alde batek ez dunean nahi, ez dago iristerik. Bai, Santuenako proiektuan inguruan, ez genio horrekin pixkat txundituta geratu nintzen, galdetu nabenien, obrak zenbat kostatze zauen, eta lehenengo zuen erantzuna izan zanean, ez dauela proiekturik. Horrekin nila geratu nintzen, harrituta. Ze, zuek udal gobernuan egonda, ez jakitzia, proiektu hori udaletxe honetan dagoela, eta proiektu hori gainera aurreko urteko negoziaketetan txanpon bezala erabilizan proiektu bat eguneraketa hori ez dozuela egin, eta ikusten denez asmori behetzako zuen, orduan, proiektuik ez dagoela esatia, eta proiektua 2018koa da. Zu esan zuen do eta 9.000 balio, bai, 2018an. Edo oin astuen jaku, pandemian ondorioz izan dugun presio egoerak. Benetan eta biozuen lizitaziora 109.000 eurotan. Hor, eta eguneraketa bat egon zala komentatu omen zan batzordean, eta eguneraketa ez da egon. Osea, bertara jutia eta testiguan dauela egotia, hori ez da eguneraketa bat. Eguneraketa bat, proiektu egokitu eta presioak eguneratzia. Bastakit. Eta guk ez dugu atzeko beste inolako intentziorik, bakarri da, zuen aldeko konfiantza hori, ikusita prozesua nola jundian eta zela gauzatu dian, eta proiektuen kontura bata dauela, ez dauela, auditorian kontua, 13.000 eurokin, ez duzuten auditorio bat 3 urtekoa, 4 urtekoa, ez da urrundi bez. Orduan, gero kreditu globaletik 1.000 euro ematia hola gure negoziaketa egiteko, bastakit, igual beste talde batzukin apur batekin konformatuko dira, baina gu apur batekin ez ga konformatzen. Eta guk nahi ginen, Usurbildarrentzat, aurrekontu proiektu hobeago bat. Hobeago bat. Ez zuen aurrekontuak. Eta Usurbildar guztientzat. Ja, dana esan da hola, beste ez bada, bozketara pasako gea, 2026ko aurrekontuen alde. 9 aldeko boto eta 3 boto kontrako ondorioz, 2026ko Ez dugu aurrekontuak bozkatu, kontra. Alegia, aldekoak altxateu, baina kontrakoak ez ditugu altxa, leire. Esan indute, baina eskoa ez da altxa. Berriro ingo dugu, alde, 9 boto aldeko, kontra, 3 boto kontrako. Ondorioz, abstentzio. 2026ko aurrekontuak onartzen dira. Barkatuko jasue, baina segundu baten komunea jumerrez.
Zazpigarren puntuan, langileek telenana egiteko erreglamentua hasieraz onartzea, Iratxe. Bueno, Usuleko udaleko langileak telelana egiteko aukera izateko erreglamentu bat egin dugu. Bertan urte guztirako egun bat etxetik lan egiteko aukera ematen du erreglamentu honek. Eta sistema mistoan lan egiteko aukerare onartzen da. Lanaldia bi modalitatean egiteko aukera alegia. Sail bakoitzak une oro ziurtatu beharko du era presentzialean eta lan egun guztietan gutxinez saileko langileen ehuneko 50 ari dela zerbitzua ematen, zerbitzua kaltetua izan ez dadin erreparatuaz. Bueno, hau esan erreglamendu hau negoziaketa amaitik pasa dela eta udal idazkariak ere txostena egin dula. Eta bueno, batzurdean ere landu gendun, ez dakit hemendik duda, galdera, zerbait bat zuten. Zerbait komentatzeko? Orduan zuzenean bozketara pasako gea. Ordenantzaren alde. Urrengo puntua 2025ko lanpostuen zerrendan aldaketa bat egitea onartzea, Iratxe. Bai, 2025ko lanpostuen zerrendan aldaketa. Zeatik, arkitekto hirigintza obrak eta ingurugiro saileko buruaren plaza teatzeagoaz, eta horretako titulazioan aldaketa bat egin behar deula kontatu geha. Egun plaza hori izendatuta dagoen bezala, titulazioa dagoen bezala, dago Bolonioko planan aurreko bezala. Alegia arkitektu titulua eskatzen da soilik. Eusko Jaurlaritzan zein Euskal Herriko Arkitektuen Elkargoko elkargo ofizialean kontsulta egin ondoren, proposatzen dana da aldaketa egitea, alegia arkitektu gradua edo baliokidea gehi master ofizialea izan beharko luke. Bestela, arkitekturako unibertsitate titulua. Bolonia aurretik zan bezalakoa. Beraz, zuen eskatuko litzakena da, gradua gehi masterra izatea, funtzio publikoan udaletxean lanean jardun ahal izateko. Ekibalentea izateko aurreko titulazioari. Hori da, negoziaketa amaitik pasa da, baita ere, aldaketa honen proposamena eta udal idazkariak ere txostena egin du. Komentatu genuen baita ere batzordean, baina norbaitek galdera ikan edo izango balu. Esan genuen bezala, gaur Iratxek aipatu duen arrazoiangatik ekartzen dugu indarrean dagoen lanpostuen zerrendaren aldaketa, urrengo puntua izango da 26ko plantilla organikoa eta abenduko plenora ekarriko dugu 26ko lanpostuen zerrenda. Diot pixkat argitzerren. Beraz, bozketara pasako gea, 2025ko lanpostuen zerrendan aldaketa hori egitearen alde. Eta orain, 9. puntuan, 2026ko plantilla organikoa hasieraz onartzen. Iratxe. Hemen pasazizkizuen txostenetan ondo adierazita dago, baina laburpen gisa, bi plaza sortzeko beharra ikusia eta aztertu da, berdintasun eta aniztasun teknikariarena eta bigarren iturgin ofizialanerarena. Berdintasun da aniztasun teknikariaren plaza, gaur egun programa batekin daukagu, eta programa eginkizunak azterturik eginkizun hauek guztiz egiturazkoak diala eta kanpo kontratazio bidez ordezkatu beharrean, lanpostu berria sortzea beharrezko ikusi da sailetik. Eta iturgin ofizialaren bigarren dotazioarako, azken 20 urtetan Usurbilek ur hornidura zein estolderian izandako bilakaerak ekarritako lankarga, orain arte Añarbeko urak kudeatzen zituen mantenu lanak gure gain hartzea eta 24ean San Estebango depositoko
filtrazio sistema martxan jarri izanak, besteak beste, bigarren iturgin ofizial plaza berri bat sortzea beharrezko ikusi da. Orduan, batzordean ere hitz egin genuen, baina tekniko ezberdinen txostenak ere zintzilikatutak jarri ditugu. Ez dakit galderik ama ez zuten. Ez dago galderaik, orduan zuzenean bozketara pasako gara, 2026ko plantilla organiko hasiera onartzearen alde. Hamargarren puntua bake epailearen hautaketa prozesuari lotutakoa da, eta aurkeztutako hautagaia onartzea. Dakizuen bezala, uste iraileko udal batzarrean, eman geniola hasiera prozedura honi, azken finean da, herrietako, usuliko bake epaile titularra eta bere ordezko hautatzeko prozesuari hasiera eman zitzaion. Hortarako epealdi bat eman zen, jendeak bere borondatez bere hautagaitzak aurkezteko, eta epe horretan, hilabeteko epe horretan, hautagai bat aurkeztu da, Agustin Esnaola Etxabe, esan berda justu hautagai hau dela azken urte luzeetan usurbilen bake epaile gisara aritu izan dena, eta oraingo honetan ere, aldi honetarako ere, bere burua aurkeztu du bake epaile izateko. Beraz, hor dituzue, pixkat bere datuak, bere kurrikulunaren ingurukoak, euskera maizkuntza, usurbildarra, eta azkenean hori dagokigu, ea proposamen hau onartzen dugun ala ez. Zerbait aipatzeko badezuen, bozketara pasako gea, Agustin Esnaola Etxabe, usuriko bake epaile titular izateko proposamenaren alde. 12 boto aldeko, beraz, aho batez onartzen da Agustin Esnaola Etxabe Usurbilgo bake epaile bezala izendatzea. Hurrengo puntua diktaminatu gabe dator, justu esango nuke jaso genuela adierazpen hau batzordearen egunean bertan, eta batzordean bertan pasan izuen, orduan aurrena gai ordenean ez, sartzea bozkatu beharko deu, eta beroia pasako gea adierazpena irakurri eta bozkatzera. Euskararen nazioarteko egunaren harira, Eudelek, UEMak eta beste hainbat erakundek adostutako adierazpena da. Beraz, gai ordenean txertatzearen alde. 12 boto aldeko, aho batez onartzen da Euskararen nazioarteko eguna adierazpena gai ordenean sartzea. Eta orain Maialeni pasako diotitza. Esan bezala Euskararen nazioarteko eguna izango da gaur 8, eta horren harira adierazpen instituzional onartzea proposatzen diogu da batzai. Euskara zugan, nigan, gugan. Euskarak bide luzea egin du, luzeena agian Europa zaharrean. Eta hala ere, bere bidea ez da amaitu, bizirik dirau. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta ahalegin. Norbanakoen indar isilak belaunaldiz belaunaldi gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekoen aurrean, eutsi genuen. Isilaraztearen aurrean, hitza berreskuratu genuen. Euskara, gure zaharren hizkuntza izatetik, gazteen hizkuntza izatera pasada. Argi-izpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hazi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakor honek ordea, zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik, unea da. Euskararen erabilerarako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino, eta norbanekotik erakundeetaraino. Euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean Euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatzen duten ingurune biziak zaindu eta berriak irabazteko unea. Indarrak bildu eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea.
Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu, eta prest gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera. Elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isilak ekarri gaitu honaino eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Pozetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta, euskarari distira emateko eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da. Euskara ezagutzen ez dutenentzat ere, ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapen bat. Mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lurzoru berriak landuko ditugu denon artean. Hazi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakutsi dezagula aurrea nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zugan, nigan, gugan. 2025ko euskararen egunean gugandik abiatuta ondorengo konpromiso hauek hartzen ditu Euskadiko udalak. 1. Udal politiketan euskara erdigunean jartzea. 2. Hizkuntza politikan atzera urratsik ez egitea. 3. Euskarak behar duen jauzian udalari dagokiona egitea eta horretarako bitartekoa jartzea. Zerbait aipatzeko, gehitzeko. Beraz, bozketara pasako gea. Adierazpenaren alde. Bai, boto aldeko, ondorioz, aho batez onartzen da euskararen egunari dagokion adierazpena. 3. puntuan, eskaerak eta galderak. Ez. Bueno. Leno aipatu dut, hori ezoiko pleno bat jarri behar dugula hurrengo egunetan, beraz, hemen gaudenoz guztiok,